Ekorreteloa, ba, jopotxen dugu eta gero teiatu da otatzen dugu. One moment everything will explode. Let me tell you my, my, my. So we'll be flying high, high, high. Herriko ditura bada eta orduan gure asmoa da mantentzea bizitik. Arabako azken inauteriak dira. Aurten otsailaren 17an izango da. Eta guztiok gonbidatuta zaudete ona etortzeko.